data propio baten aldeko greba orokorra erregistratu dugu, ez dugulako beste biderik izan hau gauzatzeko. Askotan txibiterekin biltzen garenean edo enpresariekin biltzen garenean esaten digutena da eseri eta negoziatu behar dugula. Hala egin dugu eta bide guztiak itxi dituzte. Beraz, greba orokor deialdi honen atzean enpresarien eta gobernuaren utzikeria dagoela esan beharra dago eta beraiek direla greba orokor deialdi honen arduradun nagusiak. Patronalak soldatak ahalik eta baxuen mantentzearen aldeko hautua egin du. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak horretan ere kokatu dira eta azaldu beharko dute zergatik. Euskal Autonomia Erkidegoko langile batentzat onuragarria dena, ez den onuragarria Nafar langile batentzat. Eta baita ere eskatu behar diogu Maria Txibiteri behingoz LGS baten aldeko apostua egiteko eta bestela azaltzeko zergatik ez duen horren alde egin jakinda. Egoera zaurgarrien dauden langilei eragingo diela aldarrikapen honek eta baita ere autogobernu ariketa garrantzitsua dela.